Zorionak, etorkintzari azken 40 urte hauetan egin du ikaragarrizko lanagatik. Azken finean, milaka eta milaka pertsona adikziotik ateratzen lagundu bai ditu. Ez bakarrik pertsonak, baizik eta familiak eta beraien ingurua ere lagundu du. Azpimarratu nahiko nuke, etorkintzak zertan egiten duen lana, batez ere egiten du prebentzioan lana, beste alde batetik egiten du zuzeneko esku hartzean lana, eta azken finean gizarteratzean ere oso importantea bai da. Azken 40 urteetan, esan dan bezala, gizartea asko aldatu da, eta adikzioen mundua ere bertan ugaritu egin zaigu. Eta esposizio honek edo erakusketa honek horrela argitaratzen du, ezta? Nola aldatu den mundua azken 40 urte hauetan. Ez bakarrik adikzioen munduan, baizik eta pertsonak atera daitezkela egoera horretatik irakasten digu. Eta beste gauza importante bat ere irakasten digu, elkarlana beharrezkoa dela, guztien arteko lana beharrezkoa dela. Ez bakarrik pertsonak eta familiak, baizik eta erakundeak, erakunde publikoak eta baita enpresak ere guztion artean lan egin daitekela. Adikzioak edozeineri gertatu daiken zerbait dela, baina atera daitekela. Beraz, getxotar guztiak animatzen ditut, etor daitezela esposizio honetara, erakusketa honetara, ikustera eta batez ere ikastera.